Privatizazioaren kontra. Herentzia eta eredu jakin honek gure instituzio guztiak kinka ekonomiko larrian utzi ditu. Eta hortaz, gero eta jende gehiago pobrezian bizi denean, eta beste batzuk inoiz baino beto bizi direnean, behartuta gaude neurri zorrotzak hartzera. Eta gaude prest, sistema publikoa oraindik ere gehiago txikitzu dezaten. Ez gaude prest, banko eta multinazionalek zein espekulatzaile sortu duten krisiaren pisua euskal langileriaren bizkar erortzen guzteko. Ez ditugu gure udalak baliabiderik gabe ikusi nahi, baina horren konponbidea ere ez da herritarrengan oraindik ere karga fiskal handiagoa sortzea. Oreka mantentzera behar duta gaude, diru sorrerak lortzeko garaian, gehien dutenek gutxi dutenen aldeko esfortzua egin beharko dute. Gure ekinbide politikoa gutxiena dutenen beharrak asetzera bideratu behar dugu. Euskal Herritarrek dituzten eskubide politiko, sozial eta ekonomikoak bermatuak izan daitezen lan egitea behartuak gaude. Gutxien duten herritarrek bizi baldintza duinak izan ditzaten. Gastu sozialaren alde egingo dugu eta zerbitzuen privatizazioaren kontra. Gurea, kudeaketa gardena, parte hartzailea izango da. Herritarrak protagonista bihurtuko duena. Egoerari aurre egiteko eta gure eredua aurrera ateratzeko, erreforma fiskalaren beharra aldarrikatzen dugu. Inolako arrazoirik gabe eta gizartearen alderik inolako presiorik egon gabe. Fiskalitatea jaitsi da. IRPF-aren tipoak 145-tik 145-era jaitsi. Elkarteen gaineko zerga 145-tik 148-ra pasaz, urte gutxitan, eta hori modu ofizialean eta formalean, 114-a baino ez baita ordaintzen. Fiskalitatearen pisua kapital errentetatik lan errentetara bideratu dute, pisua handiena langilegoen bizkar utziz. Beraz, erreforma fiskala derrigorrezkoa dugu, gero eta jende gehiago pobrezian bizi delako, eta aldiz beste batzuk inoizko egoera onenean bizi direlako. Egoera honi buelta emateko neurriak hartuko ditugu. Horretarako, patrimonioaren zerga berrezartzearen alde egingo dugu. Errenta adituenei, IRPF-a igo, iruzur fiskalare aurre egin eta horrela dirua izango dugu benetako politika sozialak aurrera emateko. Eta gastu sozialean eragiteko.